Kaixo, ni Mikel Atxega naiz eta prozesu industrialetako ekoteknologian ingenieritza ikasiet. Ikasketa haue egitea erabaki nun, batez ere betian gustatu izan zaizkidalako ingenieritzakin lotutako ikasgaiak eta aldi beren naturarekiko dudan harreman horregatik. Orduan ikasgai hauetaz gehien gustatu izan zaidana izan da egunerokotasunen aurki ditzakegun arazo ezberdinak praktikan jarri ditugula eta hauei aurre egiten ikasi dugula. Eta gaur egun nago plastika horren lanian, ingurugiro departamentuan, eta nire egitekoa departamentu honetan da, azkenen hainez gradu bukaerako lana burutzen, eta aldi beren praktikak egiten, ez? Artikulu ezberdinen ingurugiro inpaktua eta kalkulatzen. Eta batez ere gustatzen zaitena da, hemen egiten hainezen lanataz, azkenen ingurugiroarekiko onuragarria dela egiten egin lan hori, eta aldi beren egiten nahi naizen lan hori nire zaletasunarekin guztiz bat datorrela.